Oñatiraino etorri gara, ibilgailuen gainean galdetzen. Zer nolako autoa erosten dute herritarrek? Diesela, gasolina, elektrikoa, zeri begiratzen diote? Auto bat erosi nahi dutenean. Kotxie baukotzu? Bai. Eta aspaldi erositxe, sarra? Bigarren eskukua erositza dakot, bai. Ja, urte batzuk badako, bai. Erositxako momentuen orduen presioa behitutakue? Ze kotxe zan. Osea, modelua eta gamia eta presioi behitu bai, baina, bueno, aber aldoten bai ez. Baukotzu karneta? Ez, ondion. Kotxeri pez orduan? Ez, ondion ez. Eta atateko asmoa bai? Bai, noi bi urte aterateko eta todavía no, baina bai, asmo. Nik bai, Dai bitxo sarie? bai. Kotxe ez etorri gara gaur, de hecho, bai. Eta barrixa erositxe? Ez, gurasoena. Bai. Eta Lehenengoa mamana, lehenengoa mamana. Eta gero ja, hori ja, zabenean txatarrarako, orduan gurasoena. Bigarren eskuko bat erosineen urtetxo batzuk badako, baina bueno, ondo dabil. diesela, gasolinia, elektrikoa? Diesela, bai. Bai, aukera hori urten xaten, elektrikoak egisa hori modan dauzela, baina bueno, karutxo badia. Eta NBN planteau behin, elektrikoa erostia, así que... Niretako kriston gola sartu duzko elektrikoak egin. Ze elektrikoak egiten, gehiago kontaminatzen dira, gero dakoi, ez da, gero ikusten duzu bideo pila bat, esplikatzen zientifikoa, gero, bueno, esaten da baina diala zerbait, ez, elektrikoako, da, azkenean danak gola, osea, danak dirua bakarri bia da bai. Da ez da, ipateiz ekin da dauz hor aurrea eta atzea dabiz, kezi geho ezin diala reziklau, kezi danak soldiau eta danak dauzela sementuakin, orduan bat apurketan bezatzu danak aldatu bizu, hori da betiko, hori da negozio danak egiten da bain gauza iguala, ez? Azkenean euran poltsikoa biretzen da behin eta kotxiak gasolinia o diesela behin iguala egin da behin. Mekaniko baten afan biza arreglaitea, diru atateko. Igual herrian ibiltzeko, zer txikien ibiltzeko, autopistan sartzeko, ez dakitz, igual, gero esaten dute bai, eta inbeste ekologiko eta gero bateria horrek nahi forma. Dudan. Oina adibidez, kotxe barri bat erosi biko bat zeuke, zelako erosiko zeuke? Nik uste dut elektrikoa. Ze itxoten kilometraje alder, konparauta zenba kilometro itxen duten egunero eta uste dut rentabliena hori izango zala. Datuek esaten daue, Oñatin, baiaran, furgoneta gehixen dauen herrisa dala, Oñati. Ez dakit horre autokarabana guniak eta horrek beragiten dauen, ero, bueno, moda badan, o zer? Samurra gune horrek hori txea, baina, bueno, nik ez dakot, eta ez dakit. Ikusi dozu dana dela, gehixo hau, ero, kanperizetan diela? Autokarabanak, bai, baina ez da goingo gauzen, nik uste dut ja urtetxo batzuk badia zela inau baina hori. Bai, isa Oñatin furgoneta asko zela, nik uste dut Euskal Herrixan orokorrian, baina Oñatin bai furgoneta asko. Ni bebakot, furgoneta txikitsua da, eta, bueno, kanperiz eta hoetxo bat jartexat, eta egisa da aukera asko mutun dagoela baita viajaiteko, eta, bueno. Inbertsio handixe izaten da gero zuk normala erosi eta gero kanperizetia? Ba, segun, kanperizek enbozu simple, berez ez da asko gaztau biharrik, baina, bueno, faten bazaraia kanperiz ezino, kompleto batera, bueno, dirutxoa, baina nik uste dut merezi dagoela, gero azkenean bestela etxetan gaztekin duzuna edo alkilerrian edo, gehiago izaten da. Furgonetak, karabanak, nik pandemiatik ona, asko igo dira. Bakazinoetan da fateko, ego gisa badielako akaso? Bai, itzuria. Furgoneta bat badaukogu, eta egia zan Oñatin, enaz asko egoten eta enaz fijau, baina egia da, nun baitera urtetzen garela, Pirineotara o Kostara o gure dana ikusten diela pilo bat. Eta ez bakarri furgonetako lan txikixak izen aldienak, Ducato bat o autokarabanak bai ikusten die pila bat. Así que bueno. Hori eukin ja, elegante, ez da? Ya está, oporrak ja prest.